Kaixo, bideo honetan Moodleen fitxategi baterako lotura zelan egiten den ikusiko dugu. Baliabideetara gatoz eta hemen dekogu fitxategi bat gune batera lotu. Betiko moduen izena ipini behar dugu. Adibidez, PowerSoften, gero laburpena idazteko aukeri bebadekogu, eta hemen kokagunie. Mongo dutxet aukeratu edo fitxategia bat igo, eta berton lehenengo gaian gagozelez, hemen sartuko dut, eta fitxategi bat igon klikatuko dut. Bertan, examinar klikatuko dut, eta hemen prestekot PowerSoften deritzon PDF-a. Hemen klik bikoitza ingo dut, hemen agertu jate, fitxategi hau igo, ikusten duzu hemen dekogula, aukeratu, eta berton deukegu. Gero aukeratu leikete bai, leio berean edo leio berri batean agertzia. Eta azkenik gorde eta ikastarora bueltatuko gara. Eta hemen deuket. Klikatuko dut, ikusi daigun zelan geratu dan, horri baten agertu jaku, horri baten ezperkatu, leio barri baten, eta bertan dekot PDF-a.